Tito Memorialaren bigarren edizioa egin zuten larun batean Amurreko Refor kirolgunean, Giltzarrapo taldeko kidea izan zena omentzeko. Tito Memoriala du izena, eta Tito zen gure botileroa, zentzu batean bere garaian taldean egon zen kide bat, laguna, eta berez laguntzen zigun hori. Arroparen kontuekin adibidez, materiala eta horreko kontuak, eta bete zegoen laguntzeko. Zelaian ere beti pres egoen, eta... Gero nahi txen da delegau moduan. Delegato moduan, eta desgrazia zil zen, eta gure legatoa izango zen, eta... Egin dugu bere figura eskertzeko, azken batean, eman zigun guztia eta lagundu zigun guztia, horren omenez egin den diogun memoriala, horregatik jarri diogun. Talde berri bat eta guk duela urte batzuk hasi ginen, eta berari esker Giltzarrapo sortu zen ere bai. Eta gainera badakigu hemen egongo balitz, hemen egongo zela gurekin laguntzen eta proiektu hau guztoko esango zuen. Gauk egunean egin dugu futbol txapelketa bat. Lehenengo edizioan askoz talde gutxiago eta zen lehenengoa, baina honetan jende orain Amurrioko udalaren zelaia berria eta horrela jarri egin dugu, eta azken finean da hori, dirua lortzeko torneo bat, taldearen txako, gastuak eta bateratzeko, ordaintzeko, barkatu, eta saiatu gara hori, aiaraldeko talde desberdinak lotzen edo, ez gonbidatzen, Orduñakoak, etorri dira eta eskertzen da.